luzera, jazki. Bestera batera hasi nahi nuenik saioa, baina azken unekoa, iritsi da, Trapagarandik. Gaur Rocío ikaskidearen urtebetetzea omen da. Horregatik proposatu nahi dut, abestu dezagun Rocionak zuri. Rocionak zuri, Rocionak beti, Rocionak, Rocio, Rocionak beti. Rocionak! Eta galozen laguna dirakia, pasa barura! Eta nonitza dozara, Mira Maitane, Enrika eta Maitane. Alere zein zanaiz, ni bakarra Rocionak abestu dena, zuek zorionak esaten arituta ere? Zorionak esaten ibili gara. Bueno, dena dela. Joseta Andoni, zorionak zuei ere, Eskerrik asko. Zuen urtebetetzea ez izango? Ez. Ados. Suhiltzaile parkean ospatzen dira? Bai, noski. Urtebetzeak eta? Bai. Nola? Sua piztu, ez? Dana ospatze duen bezala. Ja. Bueno, bai, kandelak amata bai. Buah, kandelak nola. Segulako ekipoa hartuta, ez da? Egia da, etengabeari gara zuen suhiltzailetasun, horri tiraka, esan nahi nuen. Ofizio bitxia badelako, ez da? Bada. Bai, ez da... Zuntzatez, noski, zuntzata egunerokoa, baina... Berezitasuna auska beste lanbide igual, bezala, xe. Zaudete pixkat gogoitutaia gure galderez eta edo jarraitu genezake? Vale, ados. Bueno, bai, bada gauze bat, dinot, oso arriskutsu bada be, bai? Eta igual ez da pasako askotan, baina pasatzen danien, egoera latz bat oso latza izan daiteke, bai? Egoera latzak tokatzen dira. Oso arriskutsua bali da gauzak igual ez ditugulako ondo. Gauzak ondo egin badira? Muga pasatze baldin badeu, gaizki. Eta gero nik aipatu nahi nuen beste adar bat ere beti lotu izan da suhiltzaile izatea erotikarekin. Bai, ez da gizitzik. Ez dakit horrek presio bat... Ena izango ni, hori... Ukatzen duena. Lotura hori egin duena. Eta egutegiak eta... Horrek kalte handia egin duena. Horrek zuengan presio bizka bat ere eragiten du? Nei batez. Ez. Badirudi bete beharra dago. Bai, bete beharra dago. Bai? Bueno, idazki presioa egiten. Estereotipoa badau, topikoa badau. Suhiltzailetasuna alboratuta, oso ondo, 3. saioa gurean, 1.400 euro irabazita. Aurrekoan galdetuta diruarekin, bazakigu zerrekin orain. Ja pentsatu duzu zerbait? Ni berri jarraitzen dut. Bai, Bai. Datorrela dirua, eta gero ikusiko dugu. Oidak. Vale, oso ondo, datorrela. Animo, bikote, zortean. Eskerrik asko. Gira eta intzane, diruarekin artelan bat erosi, esate baterako. Horretarako diru asko behar da. Aukeran eman da? Aukeran eman da? Hola, artelanen bat? Fetixea? Ba, ez dakit. Zer hartuko zen? Botitxelin bat edo... Bai. Guau. Zuk jera? Nik ez dakit. Horretako intzane, diru asko beharko litzateke. Bai, miluze batzuk. Miluzeko zaku batzuk. Igual kopia bat, laminaren bat edo. Baina, bueno, estereotipekin jarraituz. Gira eta intzane, artearen ikasle bazara, elkarrezketarako prest egon bizara. Eta maila emateko. Ja. Claro. Arteari buruz, beti ere. Claro, arteari buruz eta danari buruz. Badakizu hau, ez? Jendea ja pixka bat harrapatu nahi. Bai. Bueno, esaten gabiltzena, ikaskideak Gasteizen. Bai. Eta oso lekuna, eta Gasteizko zenbat ikasle etortzen dieiera. Zer dako zuie? Zeuen artean leia WhatsApp talde bat? Bai, hori da. Osa, ikusten ditugu telebistan Gasteizko ikasleak, eta zaten dugu, gure bai, hombre. Bueno, aintzane besteak beste oso gironien etortzen zari da nope bai, hori ikusten da. Eta, bueno, guretzat, ederra be bai, olako gazte jantziek ikuretzen degotie. Zein tetzinoaz gaur, aintzane? Mantentzeko eta irabazteko. Finantzu bere dalba da, bai. Orduan irabazi. Mantendu, irabazizkero mantendu behingo zarete, orduan irabazi. Ez dago beste. Ondo, bigarren saioa zuentzat eta sortean. Mi esker. Eta bikote berria gurean, Enrika eta Maitane Gabon, ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Nondik gatoz, Maitane zu, nondik? Algortatik. Eta zu, Endika? Endik, prest zuek. Nondik? Trapagarandik. Aldeko ja. Zorionak du, broma. Listo, abestu. Aldeko ja. Publiko alde. Portugaleten bizi naizela, baina Trapagarangoa naizela sortzez eta... Eta Endika zuk non ikasitzen nuen? Nik Montpellierren. Montpellierren! Maitane zuk? Ni algortan, aixerratan ikasi nuen. Ez, bi ikasle fin, bueno, bagoitzak bere zenturan ikasketak egin, baina gaur egun lankide, ezta? Non, Endika?
Artazar Romon, hemen kamisetan ikusi daiteken, ez? Begira, arro esan dugu hori ere, publikoak ez beste babestu. Bi irakasle, ondo. Ze ematen du bakoitzak? Nik euskera? Ados? Tani, filosofia. Epa! Oso ondo. Eta gero, bueno, lanetik kanpo ere, pixka bat, irakasgai hoiei lotuta zabiltzate. Nik aztu irratsaio batean, batetik? Bai, Bibir para berren nabil, hemen etxean, Radio Euskadin, Elisabete Legardarekin, partaidetza bat daukat, eta euskararen bitxikeriak erdal munduari helarazteko eta sustatzeko euskalduntasuna edo erdal munduan, bai. Ze ondo. Eta euskara talde bateko kidere, bai? Bai, Garrazi Euskara Elkartekoa, bai. Hor gabiltza jota zu. Oso ondo. Badago zer egin, ez da? Joder, badago, bai. Ondo. Maitane, zu berriz, filosofia irakasle eta filosofia elkarte bateko kidere, bai? Bai, Agora filosofia elkartea eta Jakinmin, aur filosofia elkartea. Segulagoa. Lanetik kanpo ere dena da orduan, hausnarketa, pentsatu. Filosofia, lana da, baina plazerra bai. Ze ona, eta ze filosofiarekin etorri gara, Miluzera? Gozatzearena. Bai. Egiten zu divulgazio bai, Maitane, beste Inigo, eta guk zuetako pare batzuk artefaktutik eta liburuak idazten, eta purtsu divulgazioen, eta basabiltzate, ze garrantzia honek danak, bai. Topagune izan, pentsatu, hausnartu, eta... Bai, eta euskaraz, gehiena egiten dugu gainera, plazer bat da. Eta jende ibiltzen da, eh? Bai, Topaleku oso filosofikotara jende pila bat etortzen da, bai. Ni gonbidatu ninduten behin, humorearen bueltako bat egitera, eta ze izango dau, oso ondo, eh? Bai. Filosofo pila bat eta jende jatorra da. Ni behartuta joan izan, baina ez etxerako modukoak. Beraz ondo pasatzera datoz. Bai. Diru gozez eta ez bereziki edo proiekturik badukagu? Bai, eramaten badugu, nahi dugu gure ikaslei bidaitxo bat antolatu. Normalkuntzatik ere sustatzen dugu eta ezagutu dezaken non dagoen Euskal Herrian. Bale, bidaia egingo dugu Euskal Herrian barrena orduan. Euskal Herria A. Gu bizi gara Euskal Herria Ben, Euskal Herria A erakutsi. Denak ere mailako gara, zalantzarik gabe, baina eskuzabal gainera. Haze digote ditugu. Kongietorri. Eskerrik asko. Eta ia banatzen duen zaku hau, ja pisu hartzen ari gara. Milozeko zakuan, 13.000 euro. Oso no. Endika, esan duzu ikasketak egin zenituela non? Montpellierren. Bertatik publikoa! Bendikatu Maitane. Aldekotasun honegaz, gehiago ezin eskatu, ze ongi etorra. Ez dadin kontran bihurtu, bai. Josetan doni pentsatut gu ere hemen gaude. Zeuek aukeratu, zeuek zer nahi zuien, azteko, potokumeak tribuaren berbak eta ikusi zeuen eskura? Zeuentzat? Tribuaren berbak. Tribuaren berbak zeuentzat. Josetan donintzat? Potokumeak. Osondo? Eta ikusi, neskak, ondo. Ia, bertxue, ondo. Bertxue. Aztie bertxuekin, berotzearik eta barik. Shock puntu bat. Bai, shock puntu bat zorreazten dikonek. Urrezko gibela txapelketarako leian partartu du txirritatxok. Nik ere irakurri dut urrezko gibela txapelketa betxatzen dut zurrutarekin edo gibela, bai. Janedan. Janedanien ondo, Jose Andoni, zuek. Bai. Uste dut txirritatxok egin nahi izan diela omenaldi bat elkarteei eta elkarte gastronomikoak eta... Bueno, txarto bez, seguru. Oiko bezero izango data, ondo. Berbak, oinak, Euskal Herrian zein Zoragarri. txoko eta Elkarteak. norengoren lort Dezaken. sukaldarien Arteak. Do. mugarik ez du bihotz Honeko. batzuen Borondateak. orduan nola ez lotxa Eman. txarra dago. Esateak. Ta kantatu gainera! Txalo! Boinua errespetatuta gainera, ondo, ikustagun. Denak zuzen puntu, bigote, bikain! Oso ondo! Gera intzane. Nire akats txikia ez dago ikusinok, ez da? Hanka luze, hanka labur. Hain ari ziren ondo, ilaski pentsatu baitu. Zaildu ezadan apur bat. Eta alere aurrera. Gera intzane, zuek ondo, esna? Bai. Komeni. Artelan hauei erreparatu mesedez, hauetxek ikusi-makusiko taulako elementuak. Konoa, farola, eserlekua, salmenta makina, pivotea, iturria, markesina eta zakaorrontzia. Prest? Boazen bat, jera, denbora. Iturria. Sei. Ondo. Pivotea?
Hiru. Konoa, Bat. eserlekua, Hiru. farola, Lau. zakarrontzia hiera, 8. markesina, 5. salmenta makina, Lau. iturria, 6. pivotea, 5. konoa, Bat. ondo, eserlekua, Hiru. goazen, farola, 2. oi, zakarrontzia, 8. eta markesina. Aupa! Aintzan egia azkenatan enfokatzen da danak, beste egun hau pasuet! Ikain. Zain! Endika maitane, egun, baia. Zoragarri aukeratuta Bai, oso ondo aukeratuta. Eskuzabalak eta gainera diru kontuetan esan dugu, dirutxue lortu eta ikaslientzat, eta bar, oso ondo. Diru kontu gehiago trigoaren berbetan. Dirua, Endika maitane, berbak hauek, denpora, dirua eskuratu, Zakeleratu. diruzalea iparraldean. Endika, Soskaria. endika. Bale. Diruzalea, gainsaria. Ez. Diru eskuratu, maitane. Zakeleratu. Diruzalea iparraldean. Soskaria. Maitane? Segi, Bai. Propina. Eskupekoa. Dirua gastatu Bizkaian. Irasi. Soldata batean gehiturikoa. Gainsaria. Dirua lagunarteko izkeran. Eskurra. Diruz betea iparraldean. Petoa. Diru eskuratu. Zakelaratu. Diruzalea iparraldean. Okitua. Dirua eskuratu. Zakeleratu. Diruzalea iparraldean. Soskaria. Propina. Eskupekoa. Dirua gastatu Bizkaian. Irasi. Soldata batean gehiturikoa. Gainsaria. Dirua lagunarteko izkeran. Eskurra zen, ez da zarretu. Bueno. Aserako tentsioak ere bai, noren txanda da. Gertu genuen taula osoa, Bueno, 5 zuzen erantzun da, 50 puntu ondo dago. Ondo. Bai, ba. Okitua, diruzuetea. Bai. Okitua. Talentuz okituak, Jose eta Andoni, Danak be? inintzio gintzan ere bai, Bai. Batzuk egiteko prest? Hortatorriga. Aukera daukazu orain publikoa pixkat konkistatzeko, zuen alde jartzeko. Claro. Bai. Oazen hartu lekuan, mesedez. Jera eta intzane bestaldean. Handik. Bai, noski. Lehenbiziko erronda bat torreta. Oazen denbora. Errezatu. Meditatu. Amen egin. Nor da? Apaiza, Nor? jainkua, apezpikua, Gotzaina. Aita santua. Bai. Bigarna. Buceatu, snorkel. Bai. Bai, buceatu urpekaritza egin. Garbitu, platera garbitu. Sukalde batian. Platera garbitu bai. Garbitu eta kolokatu. Garbitu, lehortu. Eta lehortu, bai, oso ondo. Ondo. Oso ondo. Ondo? Zau zaite tuboa Andonik ere nola egin duen, ondo. Suhiltzaileek askotan titulu hori ere behar izaten dute. Urpekarit ez tegoitu, baina uretare jute. Aha. Ondo. Platerak garbitzu, etxien edo sukaldienari? Gero hau lege ez idatzia dalako, kozinetzen dagoenak ez dago garbitzuten. Egunen arabera. Egunen arabera. Nik beti kozinatu. Nik beti platera garbitzu. Bikote hona egiten dugu, horregatik. Horretzan bet bai. Irurogina puntu danak asmatuta! Horretzan legal. Ondo? Denak pozik? Aztezen! Superono. Baita ere? Bia ba. Denak pozik. Etxera intzanen, zuek ere pozik? Bai. Poz hori transmititu mintzio bidez. Endikata maitane bestaldean. Bixi! Azkarrago? Hortxe kontzeptuak demora. Fletxa bota, gezia bota, arkua. Bai, zer da? Arku tiroa. Bai. Vale. Oso ondo. Gurutza, Elisa. Kristautasuna. Batuketa. Eriotza. Eriotza. Inkisizioa. Gurutzifikatu. Zer? Zer? Lepoa moztu. Jesucristo. Bai. Zer da? Bai, none, ilobia. Ierria. Ierria hori bai. Ierria, vale.
Lucha librea. Sumo, vale. Ez. Zer bota, Gerra. Granada, Zer da? kamikazea. Ez. Gainilla bota. Bikote, ba. Bai. Eskubaloia. Misila. beisbola. Ez. Beisbola. Ez. Beste kirol bat. Ari batean. Frisbia. Ez. Rugbia. Plakarte bat. Hobeto egin alzan. Bai, atzera pasa. Bueno. Gero plakajea egin dute, rugbian. Bueno, pasa. Bueno, bi. Berroina, ondo dau. Nik amaitan eskuza dala baitzarete. Imintzio batzuk partekatzeko prestuak ere, ezta? Hartu lekua ba, Joseta Andoni bestaldean. 3. erronda. 3 baten bila, Puntua behar dituguta. Hau bikote, hortxe kontzeptuak. Denbora. Lehenbizikoa. Ondo. Margarita bat, Bai, bastoak endu. oso ondo. Bigarrena. Hegaztia. Tukana. Exotikoa. Ostruka. Ez. Apo, maitane. Ondilla nola. Albatrosa. Ez. Belea. Uso banda. Txantxango. Beste bat? Sei. Kurriloak. Ez. Txantxangorria. Ez. Paleta txoia. Ez. Hortxe. Hor dago, Bai, baina entego etortu. 3. Hirugarrena. Gidaria. Azterketa gidaria, eta gidaria azterketa egiten, aprobatua. Uste dutena esan dutela, ez da? Bai. Eta, bukatzeko? Paleta txoia. Ze txori da? Txepetxa. Ez? Kolibri. Izena da? Enara, hartu lekua. Bai. Bai, enara, eskari iritsi. Bai, gero egia da, presaren presaz, 3. iritsi eta maitaneri denborarik ere ez irakurtzeko, baina nik zer naiz. Eta ere, atera da, ondo. Super bitxilore zalien, nahi? Bai, maiten hau ez. Bai, umetarik. Bai, Oso gara zen? politzera. Nik erostaten lorak etxerako, Margariteti ez, irauten da bilakun pila bat, bai? Benetan, Hori ere ikasi dugu. Bueno, bai. Margaritak. Berroina puntu! Edo zein lore erostena zen batzuti ez. Bale, ari da urrengo oparirako eskatzen ze lore oparitu. Ez, berakat sopita perran. Bai, hori beti ateratzen da ondo. Bai. Jose Andoni, beldurrik ez, eroglifikoen aurrien. Ez. Bitxilore atera eta asmatuko dut, ez dut asmatuko. Ia, zer dakarren erogliok? Lehenengo eroglifikoa denpora. Nire semeak ikusten du. Bob Belaki. Aupa. Bob Dylan ikusten du Bob eta Belako taldea eta otori. Ordezkatu Belaki, Bob Belaki. Osondo. Ondo, Andoni. Bai, hoi bai. Eta horrekoan esaten zuen, naiz ni artista eroglifikotan. Ba, etxetik ez naiz, oso artista. Igual platoaren magia izango da. Ondo. Iraun dezala. Bob Belaki, Bai. ikusi dut nahi gabe, Eta? uste baino beto dago. Ona, Ona da. Bai. Eta badako ironia bat, badako, bai. Interesgarria. Bale, interesgarria. Jose Andoni, bigarrena denpara. Amaitzean eragiketen erantzunak. Batera, atuna... Oso dio nola. Enea. Batera bat erantzunan zati, segi, egin eragiketa? Natura. Ez? Batera? Bateratu, Amaitzen eragiketa, batu. bateratu. Bateratu, esan duzu den. Batera atunari naken du, sodioaren zeinu kimikoa, orduan atu, batera atu. Oso ondo? Bateratu, 50 eta 50. 1 puntu, ondo, bikote. Oso ondo. Joia eta intzan, eroglifiko pare bat. Ondo? Bai? Bai, bueno. Nahi zuie? A ber. Bai. Besterik ez badago. Hoi da. Bai, ez eskoa nahi du, ez, eroglifikue. Venga, lehenengoa denpora. Atzerrian egon da azken. Amarkada. Osatu. Amarkadetan. Atzerrian egon da azken. Azken? Amarkada. Amarkada, osatu? Amarkadan. Bai. Bai. Eta horiek zemartan atzeko gara bat irudurra, amarkadan, Durangoko azokan. Amarkadan. Ondo.
Bigarrena? Bai, bitu darpegia. Bai, bigarrena, denbora. Goxoa, atera zaizu? Taloa. Marmitakoa. Oso ondo. Mar. Lehenengo zilea ez dugu behar. Mar eta mitakoa daukagu, mi egindako tako hori. Marmitakoa, oso ondo. Isilik egon daiera, kalkulu guztiak egin, eta zuzena erantzuna bota. Egun puntu zuek ere. Oso ondo. Galdera. Hendiko baitane, zeuentzat eta zeuretzat. Geuretzan da dalako. Eloio bi pelikulan. Ez dut ikusi bigarrena, Bueno, lehenengoa bai. lehenengo eda iristen dana esan behar zu. Bai. Bigarrenien, zuk aukeratzen zu, plater bat beti zeuk jateko, zure bizitzan. Betiko. Zuk zeurie, kroketak, zurie kroketatiez. Listo, ezin zuartu bestie. Tartie. Ja. Dorduen pelikula ikusi, eto nintzen gaudana, Ze aukeratuko lorik nuke? ezin barik. Zer aukeratuko nuke ni egun da? Marmitakoa? Marmitxe, aukeren Kontuz. artean. Zuek, etengabe jateko hori, Nik menestra. menestra, Bai, Bai, egunero, Patata prejido batzuk. Indika? Kroketak. Kroketak. Garbi. Nik ere, bai, igual, Patata tortilla ere hor dago. Patata tortilla hor daude, bai. Ondo. Menestra, menestra ez. Gure menuan, erokifiko batzuk, bai, egunero. Bai. Egunero. Hendiko maitane, lehenengoa denpora. Mendian ibili ginen, Txakurta. Txakurretan. txakurrak izen bat dauka. Mendian ibili ginen, etan baderantzunan esati. Bai. Pupitan. Mendian zer? Nor da? Perretxikotan. Ez. Paseoan. Elurretan. Zintzanen txakurra. Sinozukeren txakurra elur. Itxaun, etorri hauna. Sinozukeren txakurrak izena du elur. Elurretan, zegoen elurretan Bai. beharrenen. Oh. Perretxikota, saiatu gara, baina... Perretxik txakurra. Hendiko maitane, bigarrena denpora. Trabatuta geratu zait. Krema hilera. Bai. Kremailera. Oso ondo. Oso ona. Eta faltena da maitanek egin duena. Kremailera. Ze amorrua horrek, Ondo. Ez gora ez bera geratzen denean. Zuri igual bai niri ez. Hau diot, Vale. Trageta, Berroita gar puntu, beti hor, Zein dezagun ortografia, Zilazki? Bai. Eremu... Ortografia asko zaintze duten gauza bat, Ba, noski, Bai. zaindu, Lagunak eta zaindu familia eta ortografia ere zaindu. Bai, Mesedez, eremu mesedez. esparru labainkorra, jende askorentzat. Bereziki bihurgune arriskutsuak eta dozenean. Begira, ikusi ze kartela. Bidegurutxe arriskugarria. Kartela hau jarrita, arriskuak ekidin baino egiten dira sortu. Igual. Zenbat gidari euskaldun, zer da hori? Ze ikusi dut. Bai. Bidegurutxe arriskugarria, Arriskugarria hau idatzi duena, beraz zuzendu, favorez, eta zuzentzen duzuen bitartean, datorrela migiluzeko eskuaren deiadarra. H eta guzti, ez gabe. Hortxe. Aurrera, migiluzeko eskua. Aupa! Ondo! Ze deiadarra. Ondo. Jose Andoni, lehenbiziko eskua. Azkenean, erre egingo gara suhiltzailei, Bitu. Paradoxikoki. Ze urtarotan ospatzen da Baztamarren biltzarra. Ona. Negua udaberria, udazkena. Uda. Bai, horixe. Bokala? A. Ba, N eta A batzuk zuentzat. Egin du beste bat, Alimentxu? Beste bertsio bat, ze kanturena, entzun. Dama polita zera, polita guzti zain, baina nalere zaude, orainik ezkon gai. Ezkon gaitezen bio, esan zairazu bai, nizurekin ezkondu, nizurekin. Eskakeitan ez timoan. Behin batean Loiolan. Zalantzari gabe. Bueno, bertsioaren bertsioa, kasu honetan. Bai, claro. Saldiasek bertsioa egin. Ondo. Ondo, ona. Eskakeitanen are polita, Bai, ez da? Bai. Interesgarria. Eta aurrera, ze koloretakoak dira Joko Ona podcastaren logoko izkiak, urdina eta horia, berdea eta gorria, arroxa eta gorria, morea eta horia. Morea eta horia. Bai.
Bokala? Iepa. Azkenean erre egingo gara. Aurrera? Bai. Ba, entzun hau. Wow. Opa, Europe, zea markadetan kaleratu zuten The Final Countdown, abestia. 70koan, 80koan, 80marrekoan edo 2000koan? 80. Ikote? Jera intzane? 80. 80? Yes. 80 maierarantz, eta sortzio izango zen hau. Eukitzen zaten ikonen posterra... Europena? Europena, Joy Tempestena, karpetan, zoragarria. Bokala. I. Azkenean erre egingo gara. Probatu nahi? Ez? Azken erran bara, beraz. Josetan doni, erne, Zenbat bihotz ditu olagarroak? 1, 2, 3, 4, 2. 2. Ez. 3. 3. Ondo. Ba bai. Bokala? U. U. Eta ez dago urik. Eta ez dago urik. Lasai, ez dago urik, baina probatzeko aukera bai, Azkenean, erre egingo gara, alegia. Algera hasi, aldugu askatu? Bai. Behar duzu, askatu. Bale. Etengabe... Bai? Etengabe... Ai, ama. Baina, denbora ere... Etengabe zabiltza azken pospolarekin jolasean. Ga, behar genuen, ga biltza. Komo dinik ez, beraz? Lehenengo ez dugu anatu. Beste bi ditugu. Ian nok eskuratzen duen bigarrena, jera intzan abantaila zeuek, zegoena izango delako eskua. Ez dago hori bezalakorik. Hauetako zeudel herritan ospatzen dira San Faustoak. Asteazu, Laudio, Durango, Lizarra. Asteazu. Durangon. Bizitza sozialak laguntzen du, miluzen. Handika, ondo. Bokala? A. Entzun, neskak, jera intzane. Etxeko sutondoan zerraldo zomorro bakaoan. Yes! Benito Lertxundiren kantua, entzun, laundu. Nola du izena? Bai. Ni bazajau naiz. Ni Benito naiz. Bueno. Bueno. Ba, ez ebez. Benito ni naiz. Rebota. Bendika baitane? Ni olentzero naiz. Benito da nahi duena. Hori bai! Hori bai! Ondo hendika maitane, bokala? E. Eta jera intzane, aurrera egingo dugu. Hirugarren erronda. New Yorkeko zebi barruti lotzen ditu Brooklyn zubiak. Staten Island eta Brooklyn, Manhattan eta Queens, Queens eta Staten Island, Manhattan eta Brooklyn. Manhattan eta Brooklyn. Ze ikusgarri izan behar dan hori. Maiatzean? Ja, esan ba. Barkatu. Bertara noa eta... Esan ba, dani ez. Esateko daukar, bai, egia esan. Bokala? Aurrera? Bai. Bentzun. Ez egin. Koreografia, bai, egia. Azereje, norena da. Las mostaza, las ketchup, las mayonesa, las barbecue. Las ketchup. Oso ondo. Las mayonesa nik ezagutu nahi dut, Beste bokal bat, bikote? I. Bueno. Ta? Azken erronda? Bazken erronda? Nongo lehizea da argazkikoa. Zugarra murdi da, postalagua da, mendukilo da, harri cruz. Da, zein da? Zugarra murdi. Bai. Eta azken bokala? Ederra zugarra murdi eta ederra zugarra murdi abizena dakoien asko. Bai, ederrak, oroar. Bokala, bikote? Eta, askatu beharko genuke? Komodina jokoan,
Mendiko iturriko urak sendatzen ditu gaitz guztiak. Bai! Bai. Bai! Ondo, komodina! Gera intzane. Teknika Maitane, zuenaren txanda orain. Ja ba, komodima lortzen dugun. Ez dago sekreturik. Ze hirik du biztanle gehien? Tokiok, Ottawak, Shanghaiek edo Sao Paulok? Sao Paulok. Tokio. Bai. Bokala? A. Eta aurrera entzun. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. No eres mi destino para burlar la ley. Perdido en el cora... Bueno, barkatu. Dela... Manutxaren ze kantu da hau, zuzenean. Clandestino. Bai, horixe. Dios, eta andoni berriz ere erantzun badezpa. Bai. Barkatu. Bokala. Bokala? Mendika Maitane? Bokala. Aurrera. Zein da gurdiak ibiltzean egiten duen hotxa? Zurrun, trikitraka, dindan boleran, kirrinkak arranka. Euskara irakaslea. Zalantzati ilazki. Hace tensio hemen, Kirrinkik arranka. Venga! Eskerrak. Beste bokal bat. Bokala? Bokal bat? O. Ez dago sekreturik. Aurrera ingo du. Bai, ez da? Bai, aurrera. Ba, entzun hau ere. Ze aita-seme dira entzun berri ditugunak. Saralei aita-semeak, Etxebarriatarrak, Belamendiatarrak edo Azpiazu aita-semeak. Etxebarria. Bai. Zaratamoarrak. Apai. Bai. Bokala. Bokala? I. Ez dago sekreturik. Mendika eta Maitane, laugarren erronda. Probatu? Edo ez? Aurrera ingo dugu bikote? Ezadazu zerbait? Bosgarren errondara Jarrituko dugu, bai. Nola du izena Donostian itsasoratzen den ibaiak? Oria, Urola, Urumea, Bidasoa. Urumea. Oso ondo. Azken bokala? U. Honen bestez? Ez baitago sekreturik? Astelenean begizulo, asteburua ero. Bai? Bai! Ondo! Komodina! Mendika eta Maitane erizkotere. Azegurun teka ginen zaien, nahi gabe. Bai. Nahi gabe. Nik seguru begizulo bai zeuzu paño. Momentu horren arabera, bai. Momentu horren arabera, bai. Marka gaiuak, Jose Tandoni, 101 puntu, Gera Intzane, 150 eta komodina, 340 eta komodina, Mendikak eta Maitane. Ez da giro, Artu arnasa, Bai. batek esango luken moduan. Hori da. Jose Andoni, sare barik, lehenengo errondan, Euskadi irratiko esatariak dira. Iñaki Guridi, Olaia Urtiaga, Eider Hurtado, Maider Segurola, Joseina Etxeberria, Ibon Fernández, Maite Artola, Maider Gorostegi, Gorka Otaegi, Oiane Perez, Guillermo Roa. Iñaki Guridi. Faktorian. Ibon Fernández. Gazteako lankidea da, hau. Euskadi irratia. Mendika Maitane. Olaia Urtiaga. Bai pasan. Jose Andoni. Joseina Etxeberria. Euskadi irratia. Kantu kontari superfana nahi. Superfana, Mendika Maitane. Bai? Komodina. Komodina. Eta komodinak bio. Guillermo Roa, Ekosferako Willy. Norteko ferrokarrian ze lehen zoragarria. Zientzia gaiak. Jose Andoni. Maider Segurola. The Great. And the ondas goes to... Mendika Maitane. Maite Artola.
Goizak gaur. Ua. Lof, Maitartola da munduko irrati esatari onena. Munduko, Ona. Ez, ona ez. Ona. Munduko onena. Bueno, asko dira. Maitena pasada gata. Jose Andoni. Eider Hurtado. Radio Euskadin, Bulebar saioan. Endikata Maitane. Planto. Ez asmatu behar da. Ze ondo. Bai. Bat ez da zuzena beste biak, bai. Pikote? Endika Maitane. Gorka Otegi. Tolosarra amaraunan, eta orain? Planto. Osatuarik. Edo? Arriskatu eta 150 lortu. Venga, Planto zer? Endika Maitane. Planto. Bazuentzat, 70 puntu, Maider Gorostegi gazteako lankidea. Oian ez ere, mezularia, irratsaio mundialean. Bigarren erronda. Jera intzane, zebe kasita, saltxa izenak dira. Belut, romesco, mojo, teriyaki, hasel, amatriciano, tzatziki, sambal, perikon, marinara, milonga. Teriyaki. Japoniarra. Ona, Chicken teriyaki. Ona. Bai. Endika Maitane. Pikote? Romesku. Katalana. Mojo. Mojo, eta bizena? Pikon, noski. Kanarieta. Jera intzane. Tzatziki. Greziarra. Endika Maitane. Amatriciana. Italiarra. Perikon. Argentina eta Uruguay aldeko dantza bat da hori. Jera intzane. Milonga. Hau berriz dantza bat. Del marinero y el capitán. Endika Maitane. Zingara plantatu, ezta? Bat asmatuta, bai? Marinara. Tomate saltxa bat. Plantatzen gara. Ados, Hustle zegoen leguzkan po, 70 puntu zuena. Endika Maitane, seguru zarete. Hirugarren erronda, Endika Maitane, ez zebe kasita. Bihotza adierazten dute. Semra, kuore, kor. Lava, hers. Jarta, kower, glowa, kafa, korazao. Kuorerekin hasiko gara. Il mio cuore, italieraz. Heart. My heart will go on. Ingelesez. Jera intzane? Corazao. Curazao. Portuguesez, bai. Endika Maitane. Bai, pikote? Giarta. Suedieraz. Kobeur. Frantsesez. Jera intzane? Kafa. Turkieraz burua esan nahi duenek. Endika Maitane? Herz. Sondo? Bita bi? Lapa. Ez da zuzena. Endika Maitane? Bat esan behar dugu, ezta? Bueno, seguru zarete. Bota ba? Glowa. Taularik ez hemen. Eta markagailuetara goaz. 210 puntu. Josek eta Andonik 230 jerak eta intzanek Endika Maitane 230. Larri ginen. Bai. Eta orain bihotzean mindugu sua itzali egin baita. Hirugarren saioan. Bai. Jose eta Andoni.
Bueno, orain arteko lanak oso ondo egin da, Gusta. Ze aurreko bisaiotan 1.400 euro irabazi ditugu. Zer moduzko, bide laburtxoa baina, zer moduzko izan da, Andoni? Oso ona. Gehiago egitea gustatuko litziguke, Bai, ezta? Gure gati balitz ere, zuekin jarritzeko arazori bat ere. Oso gustora egon gara. Bai, ze jator. Bai. Jose, zure pozik? Bai, ondo. Orain, pentsatu gabe, honetan 1.400 euro ekin zer egingo dugun? Gastatu. Ba, hori seguru. Zertan? Hori ez dakit. Afarin baten, seguru. Parkeko lankideak, gonbidatuta akaso? Bai, eta konzitzen duen, eskerrik asko tortziarren, animatziarren, oso miluze honak izan zari, oso lehiakide honak, eta hau batzuek. Apa, bikote, mi esker! Hauxe da, azken aldiko fenomenoa miluzuen, veteranoen leku hartu bezala, etxera, jendea indartxu bat horreta, jera izane. Bueno, ez da amaiera berezik indartxua izan zuena, baina aurrera. Bai, hori da. Ondo ez da? Bai, oso ondo. Pozik? Oso pozik. Nika Maitane, zesanik ez, gaur iritsi eta... Ondo. Bai, sailkatu, puntu gehiagorekin gainera, sokatiran erantzuten, Itxaron, bai? sokatiren arauak endikata Maitanentzat, hauek euren arauekin datozelakon. Baina Dinot, miluzen euren araua, planto, ja. triboren berba bakoitzak, bai. Orduen arauak, endika Maitanen. Zuzen erantzun da, beste bikoteari pasatzen zaio txanda, oker erantzungo bazen dute aurrera, eta irabazten du... Bale. Honenak. Ados? Bale. Hartu lekua beraz, sokatirara goaz. Denbora. Frantziako ze hirik ematen dio izena kolore gorrizta bati. Parisek. Bordelek. Bilboko ze auzotan dago, kafe antzokia. Zazpikaleak. Abandon dago. Nola du izena EITB-ren zuzendari nagusiak. Paso. Andoni Aldekoa. Zein euskal lurraldetan dago Avellanedako batzarretxea. Gipuzkoa. Bizkaian dago. Ze gas mota da Xenona. Paso. Noblea. Zein da web bilatzailerik erabiliena. Google. Goazen, ondo. Euskotren sareak zenbat geltoki ditu Eibarren? 2. 5 ditu. Ze fenomeno meteorologiko ageri da Opelen logotipoan? Tximista. Tximista bat. Ze lekale da falafelaren osagai nagusia? Paso. Txitxirioa. Zein da Hego Euskal Herrian biztanle gutxien duen lurraldea? Paso. Araba da. Zein da Senegalen gehien hitz egiten duten hizkuntza? Senegalesa. Wolofa. Ze koloretakoa da Hego Euskal Herriko gidabaimenaren txartela? Arroxata. Arrapatu baitu? Bai, arrapatu baitu. Gidabaimena badaku? Bai. Bai. Begiratu askorik ez, baina aterata bai zeo zer da. Jera intzane, gure beteranoak izango zari burruz, Bai. Onda, pozik? Bai, oso pozik. Animo. Bai. Zebezan, jokora. Endika eta Maitane. Eskuzabal iritsi gara. Bai. Eta eskuzabal hartu gaitu saioak ere, ezta? Bai, ez gendun espero. Hasi gara lar eskuzabal, Lanak ondo eginda, haizu, horrek saria du. Eta finalean lanak ondo egiteak sari hobea. Gaur, jokoan, 13.000 eta 700 euro! Gero, zer den, nik gauza batzutan ondo, baina memoria arazoak, hendik azuk ikasiten nuen non? Nik Montpellierren. Bertatik publikoa! Eskerrik asko, Trapagaran, apatuek. Oso publikoa, Trapagarango publikoa. Txekuei deialdiekin gurekin bat egiteko. Klin, klin, klin. Gurekin bat egiteko. Klin, klin, klin. Bai, klin, klin, klin. Atzera aplikazioa. Aplikazioaren hotxa, ez da? Bai. Klin, klin, klin. Iritsi da momentuen. Miluzen egotizia izan da, mendirik altuena, gailurrik altuena zapaltzien moduen. Lan nekeza edo leun ibilizaria? Ba, hasiera aldapatzua penditza handikoa, baina gero ja ailegatu gara Magalera eta hobeto ja. Oso ondo, basari mendizaliek? Bai. Bai, Maitane? Bai. Holan gailurren bat edo? Arro egoteko moduen dakozune? Altuena, adibidez? Zure biografian? Batximala ego dute uda hontan. Zema metro? 3.000 eta Berriketa. Venga, purtsuet gora gogoaz. Endika Maitane sorte honon, non? Mendirik altuena, 4.500 metrotik gorakoa duten mendikateak dira. 4.500 metrotik gorakoa. Denpora. Karpatoak, bai edo ez?
Altai mendiak. Kaukaso mendikatea. Mendikate artikoa. Apalatxeak. Sudirman mendilerroa. Pirinioak. Mendi harritsuak. Kunlun mendiak. Denbora aurrera doa, Alpeak. Uralak. Egiaztatu egingo dugu. Hamaikakoa kokatuta. Endika maitane 8 akats. Azkar, oso denbora gitxe daukazue. Bai. Sei akats? Segi. Egiaztapena nahi baduzuen. 7 akats, aldaketak, venga, azkar. Aldatu. Endikata maitane. Urrezko galdera. Estatu gehien zeharkatzen dituzten biak dira denbora. Alpeak, bastantes. Sartu? Endika maitan ezer. Saia. Mendizalea bai, baina... Arboleda eta ezer gutxi. Bai, ainurrunera. Gero zarete oso negoziatzaileak. Dena, adostu hitz egin, oso ariketa asamblearioa izan da. Izan gara, zuzendaritzako kide. Ez dakit bat seguru, akaso, eta denbora aurrera. Bai. Begira nabil, ez ezko eremuan Karpatoak. Zuzena da? Mendi altuena, 2600 metroko altuera dun Gerlachowski Stit izeneko baita. Nahiko seguru Pirineoak erantzuten. Bai? Ez ezko eremuan. Garaiena da, Aneto, 3404 metroko altuera duna. Alpeak. Zaguna. Mendikatea, mendilerroa. Ez ezko eremuan zuzena da? Mont Blanc, besteak beste. Akats festa, bai. Bai, ikusi duzue, Altai mendiak, Kaukaso, Sudirman, Kunlun, Alpeak ere, bai ezkoan jarri garren dituen, ez ezkoan berriz, mendikate artiko apalatxeak, mendi harritsuak, eta Uralak, oro. 100 euro. Endika maitane. Lasai daude ikasleentzat alako. Urrengo milusten gehiago. Edo orain urrezko galdera asmatuta, eta 1000 euro. 1000 euro eskuratzeko bidean. Endika maitane, une honetan. Estatu gehien zeharkatzen dituzten biak dira. Mendilerroa estatuz estatu. Aukeren artean. Kaukaso eta Sudirman. Kokatuko ditugu? Gitxi gora bera bai. Estatuak ikusi beharko. Sudirman ez. Indonesian. Sudirman, dio endikak. 1000 euro urrezko galdera. Endika maitan ez zuzena da?
Alpeak ere da. Alpeak eta... Baina abiatu dugu kontorrera joko bidea, pizkanaka pizkanaka. Saritan €1. Urraban gehiago, apotuen. Eta zuek segi, pausuz, pausu, urrengo bentokian biluzen, zeuen zan, gabon!